Ongietorri Nortasuna Sarean 2023 jardunaldira. Dagoeneko jakingo duzuenez, Tapundu kooperatibak antolatzen du jardunaldia urtero eta honakoa 8. edizioa da. Gure sorreratik garbi izan genuen gure buruak edo gure ezagutza elikatzeaz gain, jendarteari ere zerbait bueltan eman nahi geniola, modu irekian, doan eta euskaraz. Eta hortik jaio zen Nortasuna Sarean. Esan dezakegu, 8 urte hauek pasa ondoren ere, hasierako gogo eta ilusio berdinarekin jarraitzen dugula. Irabazi asmorik gabeko jardunaldi honetan, urtero gai ezberdin bat jorratzen dugu, baina beti ere gure jarduerari lotutako gaiekin zerikusia dutenak. Hau da, komunikazioa, webguneen garapena, diseinu grafikoa, multimedia edo formazioa. Hitz egin dugu sarean ikusgarri izateaz, markagintzaz, online salmentaz, testuaren garrantziaz, krisi garaiko komunikazioaz edota influencerra izateaz. Aurtengoan, horri guztiari gehitu beharreko zeharlerro bat hartu dugu ardatz. Komunikazio parekidea edo hobe esanda komunikazio parekidearen miopiak. Izan ere, betaurreko morez sarri hitz egiten dugu eta bistan da bere garrantzia. Baina ustez jantzita ditugun betaurreko horiek ondo graduatuta alditugu. Errebisio horik pasatzen aldiegu. Horretaz guztia zariko gara gaur, gure begirada eguneratzen lagunduko diguten aurtengo 6 gonbidatuekin. Esan bezala, aurtengoa 8. edizioa izango da, eta esan genezake Nortasuna Sarean jardunaldiak badaukala bere nortasuna, egiteko modu bat eta izateko modu bat. Elkarlana dugu oinarri eta hau ez litzateke posible izango gure bidelagunen eskuzabaltasunik gabe. Santelmo Museoa, Berria Egunkaria, Antza Komunikazio Grafikoa, Bira Produkzioak, .eus Fundazioa eta Itziar Bastarrika. Eurekin izango da posible aurtengo jardunaldia. Eskerrik asko. Aipatu baita ere, jardunaldian zehar, Goreti eta Puntutarra marrazten egongo dela, hemengo txoko honetan, eta bukaeran izango dugula bere obra edo bere lana ikusteko aukera. Eta noski, zuekin egin nahi dugu Nortasuna Sarean jardunaldi hau, gure helburuetako bat bada, zuek ere bertan parte hartzea, bai ondoren zabalduko ditugun tarteetan, galderak edo ekarpenak eginez, edo sare sozialak astinduz. Horretarako, Nortasuna Sarean tragola erabili dezakezue edozein sare sozialetan. Ohartxo bat, eskatu nahi dizuegu, hemendik atera aurretik, karpetan topatuko duzuen inkesta hori betetzea eta sarrerako mailan uztea. Eta sarrerako azalpenak emanda, goazen aurtengo gaiari heltzera. Programan ikusiko duzue 2 atal nagusi dituela gaurko jardunaldiak, hasteko 2 hitzaldi izango ditugu, 2 hizlarik Asumta Ierdi Olaizolak eta Maider Galardi Fernandez de Agirrek bakoitzak 20 minutuko hitzartze bat eskainiko digu, eta ondoren 4 mahaikide izango ditugu, eta horiekin elkarrizketatxo bana izan ostean, galdera batzuk partekatzeko aukera ere izango dugu. Bigarren zati honetan, beraien esperientziaren bidez, edo egunerokotasunean murgilduta dauden proiektuen bidez ikastea izango da helburua. Bigarren zati honetan, gurekin izango ditugu Arritxu Iribar Egaña, Josu Aztiria Urtaran, Jone Amonarri Zubeldia eta Tania Arriaga Azkarate. Beraz, eta gehiago luzatu gabe, has gaitezen hitzaldiekin, has gaitezen Sorgin Loreko Asumtarekin. Ezagutu dezagun gehiago bideo honetan. Asumta Ierdi Olaizola donostiarra da eta Sorgin Lore elkartean berdintasun aholkularia da. Historia ikasketa ditu eta bere ibilbidea lankidetzan eta aldaketako hezkuntzan egin du. Duela 5 urte sortu zuen beste kide batzuekin Sorgin Lore. Kultura parte hartzaileak, ekitatea eta kultura artekotasuna sustatuko dituzten egiteko eta bizitzeko modu berriak lantzeko asmoz. Formazioa, aholkularitza eta dinamizazioa jorratzen dituzte, pedagogia feministatan oinarrituta eta eraldaketara bideratuta. Arratsaldeon.
aurkezpen horren ondoren, ja ez dezute zer gehiago jakin behar, Sorgin Lore edo niri buruz. Orduan, lehenik eta behin mila esker antolatzaileei hemen egoteko aukera emateagatik, eta zuekin eta beste islarekin batera partekatzeko espazio hau antolatzeagatik. Zuzenian gaian sartuko ea diagnosi txiki batekin, bale? Muitu beharko zeate. Orduan, barkatu. 5 baieztapen egingo ditut, eta bat egiten bazute baieztapen horrekin, altxa, bale? Feminista sentitzen naiz. Bueno, kasi quorum. 8 hemen zerbait berezia jartzen du nire sareetan. Bueno, ondo. Noizbait, lankidekin egonda, iruzkin feminista bat bururatu eta isildu naiz. Ez dut esan, ongi etorria ez zela uste nuelako. Nire iruzkin feminista agian... Bale. Genero ikuspegia dela eta saretan zerbait publikatu aurretik zalantzak izan ditut. Homo? Bale. Azkena. Esan dizuet diagnostiko laburra izango zala. Musika entzuten dudanean, dantzatu behar dut, ze bestela ez da nire iraultza. Hemen? Txutitu! A ber, ikusi behar nura bere gila zan edo ez. Bale. Ondo. Listo. Barkatu. Gaur egun, gure azalpen esan duten bezala, gure jendartean berdintasun inguruan aurrera pausa handiak egon dira, baino alor materialen eta kulturalean oraindik asko daude emateke. Gure ustetan feminismoa horretako ez da soilik jorra dezakegun gai bat, eta parekidatasuna ez dira soilik kopuru batzuk, kuota batzuk lor dezakegunak, baizik eta egitura eta iruditeria sakonki eta zeharka aztertzeko eta eraldatzeko estrategia. Eta aztertze eta eraldatze horretan komunikazioari ezinbestekoa da erreparatzea, bai? Hemen aditu asko zaudete, komunikazioa alorrean. Zertaz ari gara komunikazioa esaten degunean edo komunikatzen gaudenean. Azkenean, komunikatzen dugu une oro, era askotan, batzutan komunikatzen dugu konturatu gabe ere, komunikatzen dugu pertsona bezala, komunikatzen dugu erakunde bezala, eta komunikatzen dugu gure sistema edo gure komunitate guztiekin, bazkidekin, jarraitzaileekin, taldekidekin, guztiekin. Ez bakarrik dimentsio batean, bai? Komunikatzen dugu hitzez, komunikatzen dugu irudiekin, eta baita ere tonuarekin, isiltasunekin, posturekin, jaskerakin. Gure posizionamendua mezu bezala dijoa ez bakarri gure hitz horiekin edo gaur egun gure saretan, gure webunetan, ere dijoa aukeratzen dugu hizlariekin, tertulianoekin, aukeratzen dugu erreferentekin, aukeratzen ditugun ordezkariekin, buru edo zuzendariekin. Hori denak komunikatzen du gure mezua, gure feminismoaren posizionamenduaren inguruan. Baita ere bilerak dazkagunean, klaseak ematen ditugunean, hamaiketako hartzen degunean, zein iritzi ematen diogu garrantzia, zein ahotsa ez dugu kontutan hartzen, ze txistei egiten diogu parre. Hori denak komunikazioa da. Orduan, gure enpresetan komunikazio parekiden alde egingo badegu, badakigu hau denak, hau guztia kontutan hartu behar degula eta lana hartuko digula. Orduan, importantia da hasi aurretik edo ja hasia bazeate, martxan zaudetela oraintxe, galdera bat egitea gure buruari. Eta da, barkatu bezaldea, no? Zergatik, ze muitzen gaitu? Zergatik egingo dugu komunikazio parekidearen alde edo martxan jarriko gea bideo horretan. Hainbat arrazoi egon daitezke, ezinbestekoa iruditzen zaigulako, marketing estrategia delako, berrikuntza estrategia delako, legeak behartzen gaitulako, orduan bai edo bai egin behar dugu, frogatzeko prest gaudelako,
diru laguntzak eskatzerakoan edo lizitazioak eskatzerakoan baremazioan puntuak ematen digulako, bai? Denak aldia zilegi izan, baino hobe da zintzo izatea gure buruakin behintzat. Ja besteekin ez dakit, baino enpresan barne hobeto zintzo izatea. Eta galdera honekin lotuta beste galdera bat dator. Noraino nahi dugu iritsia postu horretan? Azkenean, edozein enpresan, edozein erakundean, eragile edo plano asko daude batera, ez? Eta da ni eta taldekide bakoitza bananakoa, ekimena edo enpresa edo erakundea, eta kanpo eragileak edo herritarrak. Bakoitzak bere espektatibak ereikiko ditu. Orduan, gardenak bagea gure apostuaren aldeko arrazoian eta gardena bagea noraino iritsi nahi dugun horretan, erresago izango da espektatibak orekatuak eta neurtuak izatea. Ze batzutan abiatzen dugu prozesu bat zen dugu, orain berdintasuna, eta bakoitzak imaginatzen du imaginatzeuna. Orduan, hobe garden izatea hontan. Ze erresistentziak ere egoten dira, jakingo ezut. Erresistentzia oso arrunt bat da ez dut behar. Ez dugu behar. Badirudi ezaugarri batzuk bermea diela bide zuzenean gaudela, adibidez. Kooperatiba gara, edo euskalduna gara, orduan, zuzena gea, edo langile guztiak emakumea gara, eta ere ez dugu behar. Hori da erresistentzia mota bat. Beste erresistentzia batzu dira enpresaren edo erakundearen interesagatik. Krisian gaude, orduan hau ez da lehentasuna. Edo helburu nagusitan ez dago jasoa eta honek denbora eta energia kentzen digu. Edo oso zaila da, ez dakagu jendia formatu hontarako. Beste erresistentzia multzo bat. Eta gero badaude ere erresistentzia izkutuak, ez? Bai, ados gaude, baino ez dugu ezer egiten. Edo ados gaude, baino erabakia paraleloki hartzen dira. Eta orduan, ez guaz aurrea. Gutxiagotan, agian topatu dezute, erresistentzia oso gordinak edo parez-parekoak horrela. Horiek, gutxiagotan daude ze ez dira politikoki zuzenak gaur egun orduan, ez dira ematen, hainbeste. Hiru plano hauetan ere, koherentzia bilatzea importantia da, ez? Azkenean, kanpo barne koherentzia hori, ze diskurso dakagun ofiziala eta gero ze antolamendu kultura dakagun. Ze irudiak erabiltzen dugu webunean eta gero ze pertsonak aukeratzen dugu zuzendari edo ordezkari bezala. Horrelako asko daude, ez? Batzutan erakundearen apustu da, baino jendia ez daka formakuntzarik. Orduan, egokia da koherentzia hori bilatu nahi badegu, langilei ere nola baiteko sensibilizazio edo formazio egitea. Koherentzia badakigu ez dela zerbait, da utopia bezala, ez da zerbait lortuko deguna, ze perfekzio ez da existitzen, baino da zerbait laguntzen diguna urratsak ematea. Eta koherentzia bilatze horretan, gure ustetan, badaude, hemen miopiei buruz hitz egiten da, baina batzutan dakagu miopia eta dakagu astigmatismo eta dakagu hipermetropia eta dakagu presbizia. Orduan, importante dira beste lente batzuk gehitzea feminismo orokorrari edo. Eta hau dira ezbitartasuna eta interseksionalitatea. Nolabait komplejizatzen du kontua, baina eske bizitza konplejoa da. Bi ikuspegi hauek astintzen dute nolabait normaltzat jotzen deguna, edo naturala bezala emain zaiguna eta ulertu deguna. Eta horregatik dira interesgarri, azkenean zalantzan jartzeak bideratzen gaitu edo albidetzen du eraldaketa. Ezbitartasunak, ez geha sartuko honetan, ez da horri buruzko jardunaldia. Bakarrik ekartzen nun honea, ze azkenean komunikatze zutenean ez dakit komunikabidetan, edo zer mutatik zatozte, baina genero eraikuntza bitarra importantea da zalantzan jartzea.
ze ezaugarri eman zaizki, ezaugarriak eman, kategori horiek ereiki dira bitarra, noski? Baina baita ere finko, egonkor, sendo bezala. Eta bizitza askoz dinamikoa da eta aukera askotariko daude. Gainea, kategori finko horiekin lotu dira espektatiba batzuk. Zeineri esleituta zenolako lanak, eta horrekin zeri ematen diogun balore, bai, ze lorpen, ze lan, ze gorputz, ze desio, ze kirol, ze da narrakasta. Horri guztiari pixka buelta ematea, importantea da komunikatzen dugunean, eta zeri ematen diogun tokia eta garrantzia horren inguruko gogoeta. Ze ezbitartasuna irekitzen digun nolabait aukera ezberdinak eta disidenteak irudikatzeko, gorpuzteko eta bizitzeko bidia. Feminino eta maskulinotik haratago. Ez dut irakurriko hori dena, bai? Bestia interseksionalitatea ez dakit ezagutzen dezuten edo ezaguna egiten zaizuen edo ez. Azkenean, da tresna bat aztertzeko, ulertzeko eta nolabait erantzuteko dauden pertsona bakoitzaren baitan gurutzatzen dien hainbat ezaugarri, zapalkuntza ardatz eta egiturako elementuei. Irakurketa kritiko bat proposatzen du honen inguruan, eta honek zertara ematen gaitu, ez pentsatzea berri bat ematen degunean, edo ez dakit, hautagai bat bilatzen degunean, edo edozein gauza egiten dezutela egiten zuek. Ez pentsatzea badator gizon bat, gizon guztiak diala berdinak, hijitu guztiak dia berdinak, kolektibo berdinak, kolektibo bakoitzaren baitan desio, behar, errealitate oso ezberdina daude. Gero, gainea, hor dago beto esan da, horrein nago, hor dago beto idatzita. Pertsonak ez geha inolaz ere etiketak, eta gutxiago etiketa bakarra. Orduan, ez da nola naiz LGTB kolektibokoa, ja naiz etiketa hori. Eta gainea etiketa horiek ez dira betirako, batzuk bai, porque ni jaio naiz azal honekin hori betirako dakat. Baina beste gauza asko dinamikoa dira. Orduan, hori ere apurtzen du. Apurtzen du ere idei bat dakagula oso barneatuta, gizon txuri heldu klasertainakoari gertatzen zaiona da munduari gertatzen zaiona. Pues ez, bai? Munduaren gehiengoa ez da hori. Orduan, munduaren gehiengoari gertatzen zaiona ez da hori. Orduan, laguntzen digu pixkat buelta ematea ideia guzti horiei. Eta ere, batzuk kritika egiten diote ikuspegi honi, bakarri egiten dula deskribapena, edo, bueno, algaitu eraman aratago, ze aliantzak bilatzeko ere balio du. Agian, nire kolektibo guztiekin ez naiz berdina, baino interesa batzuk eta borroka batzuk aman komun eukiko ditut, eta agian beste pertsona batzuekin beste sinergia puntuak eukiko ditut, eta agian gutxien espero deten hoienkin edo hoiengandik. Orduan, importantea da botere harremanak ardatz bezala hartuta ikustea aliantzak nondik nora dien. Eta guzti hau, erreferenteengan garrantzia daka, ze erreferenteak erabiltzen dugu gure komunikazioan. Gure gida liburutan, gure artikuluetan, gure egiten dugun edozein gauzan, ez? Azkenian, ezbitartasuna eta interseksionalitatea, eta feminismoa noski, bi horiekin batera, barneratzeak nolabait irekitzen digu abanikoa, ez? Espektroa irekitzen du. Eta irekitzeaz gain, gero, oraindik galdera asko daude, bai? Orduan, beste galdera badakagu, zertarako eta noiz gonbidatzen dugu, edo ekartzen ditugu erreferente berri horiek. Pertsona razializatuak arrazakeriari buruz hitz egiteko? Emakumeak emakumeen gaiei buruz hitz egiteko? Guk ematen dugu tokia, edo uzten dugu tokia hartzen. Ere,
ezberdina da, ez? Bakarrik gonbidatzen dugu guk nahi dugunari buruz hitz egiteko, edo uzten dugu nahi duten gaia ekartzia. Eta gero, gertatzen da, referente batzuk hor daudela, ez? Referente feminista batzuk hor burrukatzen, eta askotan ez ditugu zaintzen. Oso gogorra gea. Epaitzen ditugu, espektatiba guztiak hor jartzen ditugu, eta ez gea kontuatzen beraiek horreoti, ez gea konturatzen edo kontuatzen gea, baino jarraitzegu. Beraiek horreotia denon mesederako dala. Eta beraiek erretzen badia, guretzako kerro, ere bai. Orduan, hor zaintzea ere importantea da, daudenak zaintzea. Eta beste referente batzuk daudela gertutasunean, egunerokotasunean, eta batzutan anonimoiek ez dira BIP, orduan ez dira referente. Baina hoien gandik ikastea ere garrantzitsua da. Eta bukatzen gaude. Importantia da hau dena bide bezala ulertzia, prozesu bezala ulertzia. Kontziente izan behar gara, ze abia puntuan gaude, pertsona bezala, enpresa bezala edo erakunde bezala, zergatik muituko gean, noraino nahi dugun muitu behintzat hasieran, eta jarri lorpen mailakatu batzuk, eta horrela eukiko dugu arrazoiak ospatzeko, eukiko ditugu aukerak, ere hautemateko zailtasunak hemen, edo beitu resistentzia hau ez nun espero, edo hemen ataskatu geha, edo beitu hau hemen ze aliantza berria ze interesgarri. Hori dena, bide hontan gertatu leike, nola, gai hau, dago pilpilean eta horregatik nortasun zareak antolatu du jardunaldiak, galtzea konzeptuetan, eta batzutan liatuak izatea, eztabaida teoriko eta ideologikoan oso importantea diela, baino hortaz gain egin behar dugu entrenatu. Eta praktikatu, eta hankasartu, eta berriro. Eta esaten duten ez edo behintzat niri esan diate, 21 egunez zerbait egiten bada praktika bezala gero ohitura bihurtzen da. Orduan, egin behar zute etxeko lanak jarri, eta martxan hasi. Eta ja, mila esker, zerbait gehiago nahi bezute jakin guri buruz, edo harremandak jarri, hemen da webgunea, eta listo. Eskerrik asko, Asunta, beharrezkoa dan kokapen teoriko politiko hau emateagatik, ez? Eta gaurko gaia lurreratzeagatik. Norbaitek galderaren bat egin nahi badu, betiko tentsio momentu hau, gaindituko dugu, ez dugu forzatuko. Ez, gero dago denbora bestela, Egon bat artea, ari da. Eskerrik asko, Asunta. Eta jarraian, gure bigarren hizlari Maiderrekin jarraituko dugu, ikus dezagun bere aurkezpen bideoa. Maider Galardi Efede Agirre kazetari eta ikerlari lasartearra da. Zientzia politikoak eta soziologia ikasi zituen eta antropologian eta kazetaritzan egin izan du lan. Gatazka politikoa eta feminismoa lantzen ditu batez ere. Berrian, kazetari lanetan aritu da, baita Berria FM podcastean ere. Pikara magazinen eta Klitxo atari digitalean kolaboratu izan du. Egun, tesia egiten dabil indarkeria politikoa jasan dutenekin. Egiteko modu feministak interesatzen zaizkio eta ikusgaitasunetik egiteko moduetara gogoetan ari da. Bueno, hilo aurretik ja lotxatu naiz, baina oain aberremontatzen degun hau. Nire bigarren abizena Fernandez de Agirre da, bazpare, ama hortik ikusten nahi baldin bazea, nahi zutaz aztu, baina abizena luzea da, eta hoxe. Badakit hemen bazaudetela kazetari batzuk, eta badakit bestela ere, kazetaritzan edo komunikazioan aritu zeaten batzuk ere bazabiltzatela, eta feministak zeatenak eta jarduera hortan feminismotik ari zeratenak bazaudetela ere bai. Orduan, aldez aurretikan esan, lehen bideoan aipatuan bezala, nik ez kazetaritza ikasi eta ez komunikazioa ikasi, baina hortan jardun naiz, eta bidean ikasitakoa lehen Asuntak aipatzezun bidea, bidean ikasitakoa edo ekarriko dut
ona. Niretzako zertaz ari garean kazetaritza feministaz ari geranean, argazki hortaz ari gera. Hori da 2019ko jardunaldi feministetako komunikazio lantaldea osatu genuen ekipoa, baten bat faltako da igual, baina gaude berriakoak, ni ja ez nago berria, baina berria FM berria jaio da, aprobetxatzet parentesi hau. Gaude berriakoak, baina badaude argiakoak, garakoak, elsaltokoak, pikarakoak, eta noski jardunaldi feministako komunikazio lantaldea ere bai. Esaten niretzako hau dela kazetaritza feminista, ze askotan kazetaritza irudikatzen dugu oso lan bakarti bezala, askotan esklusibak eta lortzea orain arte ateragabeko informazioak eta horre guztiak ematen du importantzia handia dakala eta izen bat edukitzea batez ere gaur egun sare sozialen garaietan pixu handia daka, eta ni konturatzen naiz, nire Twitterra esate baterako egunero elikatu behar detela ia izen hori eukitzeko, ez? Kontrastean, argazki honek adierazten du kazetaritza posible dela nik Maian Etxoperenarekin saila konpartitu genunean, eta esate genuen biok antzeko perfila, biok politika sailean, baina feminismotik gatoz, eta zergatik ez ditugu gauza lau eskutara egiten, ez da? Eta Maiterekin berdin nik uste egiletza konpartitu hoiek badiala bide bat, beste aitortza bat emateko ere egiten dugun lanari ze egiaz ez da ezer hainbakartia, ez luke izan beharko hainbakartia. Edo nola ere, kazetaritzak izaten segitzen du nahiko eremu maskulinizatua oraindik, zergatik esaten dut hori, eta ari naiz nik ezagutzen duten komunikabideetaz, eta ari naiz, eta hemen azpimarra jarri nahi dut, egunero informazioa produzitu behar duen kazetaritza motaz. Beste gauza bada, arnaz luzeagoko kazetaritza egiten baldin badezu, edo bereziki espezializatuta baldin bazaude genero gaietan esate baterako, ez? Baina eguneroko informazioa sortu behar dezunean, askotan aintzatesten ditugun edo balioan jartzen ditugun sailak, badia politika, badira ekonomia, badia nazioarteko informazioa, eta ez hainbeste eguneroko gaiak, kultura depende, agian Euskal Herrian desberdina da, baina badaude sail batzuk pixu gutxiago dutenak. Kasualitatea pixu importantea daukaten sail hoietan oraindik izaten jarraitzen dute kazetari gizonezko asko, eta egiteko moduak ere askotan oso balore maskulinoetan edo oinarrituta daude. Ezakit, elkarrizketa bat egiteko momentuan nik eukiko banu politikari bat, seguraski joango nintzateke a kutsilloa de huello, ez? Galderak pasatu gabe eta sorpresaz harrapatu dezadan, eta eta kontrara, batzuetzen bietatik tokatu zait, kontrara iruditzen zait askotan ere informazio oso aberasgarria jaso dezakezula, beste erabateko konfiantza giro bat sortze baldin badezu elkarrizketatuarekin, zergatik ez, batzuetan, eta hau badakit badoala kazetaritzaren dekalogoaren kontra, baina zergatik ez elkarrizketen gidoi aurretik pasa, edo narratiba elkarrekin sortu alizatea, ustete horrelako eremu seguruagoetan, eta batez ere, niri tokatu zaitela indarkeria gaiak lantzerakoan, indarkeria politikoa, baina baita ere indarkeria matxista gaiak lantzerakoan, uste olako gune seguruak sortzea eta konfiantza sortzea elkarrizketatuarekin oso aberasgarriak izan daitezkela, eta agian beste erabatera pentsatu behar degula nola egiten ari gean kazetaritza. Eta jakina, eguneroko periodiko bat, eguneroko komunikabide bat elikatu behar baldin badezu, erritmoak oso azkarrak dira. Ni oin tesia egiten nahi naiz, eta jendea galdetzen dit, ea naizen agobiatzen tesiarekin. Eta nire izate, ni ezakit jendea nondi datorre, baina ni datorre egunean 10 ordu lan egitetik, eta lanetik bazoa zenen, batean badago azken orduko bat, jo kese, zaldibarren gorpu bat agertu dela, eta hor gehatu behartzea, badeiak iten, eta pauta guztia aldatzen, eta barrez, orduan, erritmo horiek, noski ez dute laguntzen esaten ari naizen guzti hau martxan jartzeko.
Hori batetik eremuari dagokionez, eta bestetik ze betaurreko edo ze mundu ikuskera daukagun. Ni atrebituko nintzateke esatera, naiz eta badakidan gauzak aldatzen ari direla pixkanaka, eta, nik neronek esperimentatu detelako ere aldaketa hori gertatzen ari dela, oraindik begirada androzentrikoa daukagula, hau da, gizonen neurrira egindako mundu ikuskera bat daukagula, eta neurri horri egokitzen gerala mundua kontatzerako momentuan. Horrekin badago beste uste bat, eta igual zuek ja gaindituta daukazuen uste bat da, baino batzutan kazetari feministok aurre egin behar diogun uste horri, eta da kazetaritza objektiboa dela. Bakoitzak bere pentsa ere eukiko du, baina niretzako desde logo kazetaritza ez da objektiboa, eta ez du nien nintzateke sartuko eztabaida hortan. Niretzako kazetaritzak izan behar du doitasunezkoa edo rigurosoa, baina objektiboa ezinezkoa da guk gure galbae propioa daukagulako eta guk gure narratiba mundura ekartzen, mundura birrera ematen dugulako, ez? Gertakari bat guk jasotzen dugu, guk hori idatzi edo kontatzen dugu, eta gero mundura eramaten bueltatzen dugu gertakari hori. Orduan, nire galbaea da bat, baina ohikoena dana androzentrikoa da. Oraindik eta hori agerikoa da, esate baterako azaletan, periodikotako azaletan, gaur egindetarik eta hemengo esanet, hemen erosi ditzazkegun periodikoetako azalak ikusi ditute kiosko batean, eta egia da, gaurkotasunak agintzen du, eta atzo zentsura mozioa zegon, Espainiako Kongresuan Madrilen, baina azal guztiek gizonezkoak jartzen dituzte lehenengo argazki haundi hortan, ez? Bai zentsura mozioa dala, baina baita ere gero futbolista batzuk azaltzen zian, ezakit, horrela gai diferenteak, baina beti gizonak ageri ziren. Diferentzia bakarra esate baterako, atzo arrazakeriaren aurkako eguna bazela ere, eta berriak eramandu albiste hori azalera. Gainontzekoek ez, gauza bera iritzi emaileetan jarriko egingo bagenu ariketa ze iritzi emaile dauden gaur periodikoetan, seguraski gizonak nagusi izango lirateke, eta gauza bera ateratzen ditugun irudiekin edo hautatzen diren irudiekin. Ezakit, egin behar baldin badegu salmenten edo prezioen gorakadaren reportaje bat, ia seguru nago gaur egun oraindik aukeratuko genula argazki bat, emakume bat konpra egiten ari dena. Zertan da euskal prentsa? Uste dute euskal prentsa badakala berezitasun bat, eta bai egiten dula ahalegin bat iruditeria hori guztia aldatzen ahalegintzeko. Eta hala adierazten dute, bai ETB-tik hasi eta tokiko hedabideetara besteak beste sortzen ari diren podcast feminista pila bat, ez? Ematen du orain ezakagu denbora denak entzuteko. Uste dut badakala zer ikusi ala ere trataerak nolabait euskerarekin sentitzen dugun zapalkuntza linguistikoa, eta ni ez naizari ezer inventatzen, Lorea Agirre eta Idurre Eskizabelen tesitik edo hipotesitik abiatzen naiz hau esateko, badaukagun ez sensibilizazio hori, badaukagu sensibilizazioa genero gaiekin ere bestalde, egia da Euskal Herriko mugimendu feminista nolabait gertu badaukagula, ez? Eta nik uste hor mugimendu feministari aitortu behar zaiola egin duen lana hedabideekin zuzeneko harremana edukitzeko. Eta euskerazko podcast gintza aipatu dut lehen ala ere galdera da, eta ez da nik egiten duten galdera bakarri, baizik eta behategiak atera berri du txosten bat, eta hor zerrendatzen ditu podcast feminista pila bat, galdera da zergatik genero gaiak edo begirada feministatik lantzen diren gaiak oraindik periferian dauden. Esan nahi dut, podcast bat ez da programazioan dagoen produktu bat, baizik eta zuk nahi ezunean entzun dezakezun zerbait, ez da prime timeen botatzen den programa bat irratian, edo ez da adibidez Joko Ona podcasta ez da reziklatzen telebistan, galdera da, zergatik, orduan, periferian gaudela esango nuke oraindik. Hala ere, aitortu behar da, baliabideak ere diala dazkagunak, ez? Eta oso zaila dela
ezaki pixkate hau iraultzea uste dut, ari gerala pixkanaka, baino azpimarra hori egin nahi nuen. Betaurreko moreak jarrita eta begirada feminista, egunerokoari begirada feminista erantzi nahi baldin badiogu, nire egin zan, nik uste egin zan lehenbiziko gogoeta izan zan, adituak beti gizonezkoak baldin badira, guazen arituak elkarrizketatzera eta kaso emakumeak topatuko ditugu. Neri ezakin nork esan zian, oin dela pare bat urte eta horrekin noizu gogoratze baldin manaiz, zitatuko, porque egia da denbora guztin berdina errepikatzen detela eta pena emateit ez gogoratzean nork esan zian. Baina egia da, berriro ere desberdintasuna egite baldin badugu aditu eta arituaren artean berriro ari gehala jerarkizatzen batzuk jakinduria daukatela nolabait edo ezagutza produzitzeko gaitasuna daukatela eta besteena esango genuke herri ezagutza bat dela ez eta ez dugu kategoria berdinean jartzen. Orduan nik esate eta aritua ere aditua badela eta balidoa dela. Beste klixe bat edo aipatzen dena da ez daude emakume adituak. Ez daude, edo kontziliazioagatik ez dute nahi, edo ez daudelako aldunduta, edo ezakit horrelako eremuetan egotea koste egiten zaigula, eta bar, eta bar. Ados, badago sexu genero sistemaren araberako bereizketa eta rol eta estereotipoengatik badago, eduki dugun sozializazio bat, baina hor kontuan hartu beharko genuke, ez nolako adian eremu horiek, zeinek segitzen duen eremu horietan, eta ez hori bakarrik, niri esperientziak esan dit, ez dala egia, osea, 3 urte ongea Berria FM podcasta egiten, 40 atal egin ditugu, eta eguerden egin ditut etxeko lanak, eta zerrendatu ditut, eta 100 emakumetik gora elkarrizketa, 100 emakume edo gorputz disidente elkarrizketatu ditut, eta gizon cis bakarra. Gehi, Berriako kazetariak parte hartze zutena puntu edo bukaerako analisi bezala. Eta landu ditugu gaiak askotarikoak. Landu dugu kartzela, landu dugu krisi ekonomikoa, landu dugu greba orokor bat, landu dugu kirola, landu dugu gurasotasuna, ezakit, ez? Askotariko gaiak. Orduan, ni eske ez dut ulertzen, eta ni ez zait asko kostatu lan hau egitea. Orduan ikusten berriz ere badukala zerikusia, gogoarekin, kontzientzia batekin eta eremu erosoago batzuk sortzearekin naiz eta podcast batean gaina ahotsa grabatzen da, esan eta esposizioan ikusten paperean baino handiagoa dela. Hala ere, ez dituzuela aurkitzen, lasai, ze badazkagu direktorio batzuk nun badauden emakume adituak. Orain dela urte batzuk martxan jarri zen gabiltza emakume adituen biltokia, esperientzia interesgarri bat izan zen, baina denbora eta diru aldetik ez zegonez etzan ez elikatu, azkenen bere hortan gelditu zen, baina bazan hori biltoki bat emakume adituak, era guztietako emakume adituak zeudenak. Bestalde badago Artizarra, UEUK martxan duena, eta emakundek ere badauka bere direktorio propioa. Lehen aipatu detena, pentsatu dugu zergatik ez dituzten emakumeek, ez ditugun emakumeok habitatzen eremu horiek, horren erantzuna izan zen, orain dela gutxi hainbat kazetarik eta analistek sinatu genuen irautzea denean manifestua edo iritzi artikulua eta bertan kontatzen genuen tertulietan zen nolako egoera deserosoak bizi behar izan ditugun. Bestalde, nik uste oraindik betaurreko moreak jarrita oraindik jarraitzen dugula rol eta estereotipoak erreproduzitzen, lehen aipatu detena argazkia atera inflazioagatik eta hori irudikatzeko supermerkatu batera jo eta emakumea konpra egiten, edo kirol kazetaritzan oraindik naiz eta gero harritxuk esango du, baina naiz eta ari den nolabait aldaketa hori gertatzen, kosta egiten zaigu emakume kirolariak, kirolari bezala bakarrik irudikatzea, eta abar. Indarkeria matxista tratatzearekin ere oraindik daude praktika txar pila bat.
Eta egia da, niretzako gai honek ematen dula askotarako, baina ekarri ditute puntu batzuk, besterik gabe gogoan eukitzeko, zuetako norbaitek, bezakit, ekezka hori badu, edo hortan ari baldin bada, gogoan eukitzeko. Hau ez da inolako dekalogoa, baizik eta nolabait ibilian ikasitako, edo kontuan hartzeko hausnarketa bat. Batetik, eta hau Maria Gorosarri EHUko irakasleak asko aipatzen du ustezkokeria, gizonezko batek hiltzen dunean bere emaztea beti ustezko hiltzailea da, ustezko erasotzailea da, ustezko abusuak egin dizkio, inkluso iritsi da puntu batera ekintza bera ere ustezkoa dela, hau da, bortxaketa ere ustezkoa dela, bortxaketa bat lapurreta bezala inoiz ez da ustezkoa gertatu da. Egia da, legez ezin dezula akusatu norbait epaiketaren aurretik, baina beti badaude formulak esateko. Gizonezko bat atxilotu dute bere emaztea hiltzea leporatuta. Horrezago ustezko kerik, horretzea hanka sartzen nahi legalki eta argi uzten ari zea zein da zure posizionamendua, ez? Ez da hil dute. Gain informazio alarmistaren aurrean, alduntze feminista edo mugimendu feministari ahotsa ematea. Azkeneko egunetan irakurriete albiste bat Tinderreko emakumen 22%k jasan dutela erasoren bat gelditu direnean. Oso albiste alarmista iruditzen zait eta beste era batean landu daitekeela iruditzen zait. Ezakite jo dezakezu mugimendu feministak horri buruz egin duen ikerketarik, ziztadekin gertatu zen berdina ez, iazko udan dena zen ziztadak eta kontuz emakumeak, ez jantzi gona, ez jun bakarrik etxera, eta zer dio mugimendu feministak honi buruz. Zer dio antolatuta dagoen indar guzti horrek, morboa ere badago, arinkeria ere badago, bizilagunek esaten dute oso jatorra zala eta batean hildu eta holako ez interesatzen ez daizkigun datu pila bat. Uste lehen aipatu dut doitasuna eta Maite Asensioke orain dela gutxi atera du erreportaje bat, bere bikote ohiak pultsera telematikoa duen emakume batekin elkarrizketa bat. Eta testigantzak oso importantea dira, baina oso importantea zen testigantzarekin batera zijoan erreportajea pultsera telematiko horiek ekartzen dituzten arazoei buruz. Ez geratzeko bakarrekan lekukotasunean eta morboz denoi gusta ezaigu, ez? Gertakari izkutukoena ezagutzea, baizik eta informazio orokor edo marko bat aipatzea. Eta bukatzeko, urtero indarkeria matxistaren hildakoen kontadorea zeroan ez jartzea eta horrek arriete hilketa matxisten mapa berriak baduna 2003tik ikusi daiteke, kasu bakoitzan nolakoa izan da, nun, eta horre estadistika batzuk atera daitezke eta nola luzatzen nahi naizen, arkaitz ez dugu jarriko, jarrita hilketa matxisten mapa listoa azaltzen zaizue. Bukatzeko aipatu nahi nulako diotriak doitu behar ditugula hala ere, eta nik ere bai, egunero, eta feminismoak kazetaritzaren erdigunean jartzea dela zehar lerroan jartzea eta beste kontu batzuk ere mahai gainean jarri behar ditugula, ez? Emakumen gaietatik haratago joan behar dugu. Aurrekoan esan unina, Irak, Kurdistan eta Turkian gertatutako lurrikara begirada feministatik landu, ez bakarrik martxoaren 8 kubritu, eta baztertutako gorputz bizipen eta narratibei ere lekua egin behar diegu. Lehen asuntak aipatzen zuzertarako ekartzen ditugu, LGTBIQ+ komunitatearekin uste oraindik hori gerta dezagula, ez? Izaki mitologiko bezala konsideratzen ditugula eta ekartzen ditugula elkarrizketa bat egiteko horri buruz eta listo. Eta hori baino gehiago badira edo horri buruz baino gehiago ere hitz egin dezakete. Eta gauza bera migrazio gaiekin adibidez Irutxuloko hitzak egin du proposamen bat edo prozesu bat jatorri diferentetako jendea elkarrizketatzen dute, baina ez, igual elkarrizketatzen dute auzoko dendaria delako, ez txinatarra delako, ez? Eta noski, seguraski, bere migrazio historia azalduko da erreportajea, baina hori ez ardatza beste bat. Da,
horretaz gain noski mendebaldeak duen eta inposatu duen ikuspegi bitarra eta okzidentala gainditzen ahalegindu beharko ginateke, naiz eta noski horrek eragiten digu guri ere, gure posizio privilegiatuak nolabait zalantzan jartza, eta hori da azkura eragiten diguna, eta nik uste hori dela orain gure erronka. Eta kazetaritza egiteko eta elkarrizketak egiteko modu berriak esploratzea. Eta hola, 20 minututan errexe ematen du, baina ez da. Así que ya está, hemen gatuko naiz. Eskerrik asko, Maider. Bueno, bigarren aukera bat, galderaren bat luzatzeko, argitzeko, kontra emateko, Maiderri. Ez? Bueno, aurrera ingo dugu. Eskerrik asko, Maider. Aipamen txiki bat, izlariei baimena eskatuko diegu, baina ematen badigute behintzat, eta zuek posta elektronikoak eman dizkigu zuenez, asmoa bada gaurko materiala zuei ere bidaltzea, eta Xumtak aipatzen zuen bezala, gutxienez, 21 egunetan zehar, esteka, gehigarri, lotura, webgune horietan arakatzea eta aukera izatea, gai guzti hauek jorratzen jarraitzeko. Mila ikuspegitik jorratu daiteke gaurko gaia, eta gaurko kartela edo izlari maikideak eta aukeratzen saiatu gara askotariko eremuak ukitzen, baina bai geratu zaigu sentsazioa nolabait motz geratu garela edo ezin iritsia ukitu nahiko genituzken gai guzti horietara, eta horregatik bideo honetan ere bildu nahi izan ditugu. Esango nuke bertsoaren miopia dela, garaibateko diskurtso edo garaibatean funtzionatzen zuten diskurtsoak oraindik ere zilegistatzea, baina horren gainean diskurtso horiek kritikatzeko edo lekuz kanpo daudela ulertzeko ikusteko ezintasuna. Emakume musikariak asko gea, plazan topatzen gea eta alkarren babesa deu, musikaskolak ere emakumez beteta diteu, baina badalderdi bat oso maskulino izaten jarraitzen duna, ez? Kontzertuak ematea jute geanen, antzoki baten sartzen baldin magea, horratzean dauden bai zuzendari artistikoak, koordinatzaileak, soinu teknikariak, argi teknikariak, gizonezkoak izaten jarraitzen dute. Bueno, guke irukila horrezatik komunikazioa ulertuta zerbait zabalagoa moduan edo, eta azken baten norberak ze hartu eman daukan ingururarekin eta entzuko pertsonekin ikusten dugu badagoela miopia bat, agian gizonezkoak izaten duguna, gure hitz egiteko eta komunikatzeko eratan nola erabiltzen ditugun modu patriarkalak, askotan paternalismoan jausten garela, eta horretan kostatzen zaigula ikustea, ez? Badaukagu hor findu beharra gure begirada. Gure alorrean, komedian, betidanik hain maskulinoa izan den alor batean, nik uste dut miopiarik handiena itxutasuna ez esateagatik, dala jarraitzen dugula beti erreferente eta adibide maskulinoetara jotzen, ez? Beti komedia iturri izan ditugun erreferente berdinetara jotzen, eta kosta egiten zaigula beste erreferente mota batzuk sortzea. Eta horrekin lotutan, nik uste dut baita ere, adibiderik garbiena edo miopia nagusiena izango litzatekeela baita ere, emakumeentzako komedia iturri berberak erabiltzea beti. Esan nahi dut, badirudi emakumeek komedia atera dezaketela bakarrik beren amatasunetik, emakumetasunetik eta ez dakit bikote krisiak eta horrelako gauzetatik. Pixkanaka uste badela gauza bat aldatzen ari dena eta zorionez zabaltzen eta normalizatzen ari dena emakume komikoek edo zer gauzetaz hitz egin ahal izatea, baina zoritxarrez nik bizi izan ditut garaiak hori ezinezkoa zen guztiz, ez? Orduan, nik uste dut hori dela miopia edo itxutasun nagusietako bat aldatzen saiatu beharko ginatekena. Eskerrik asko.
Bueno, ikusi dugu, gai honi tiraka beste jardunaldi bat osatu halko genukela, bai, orduan, akaso urrengorako, bai. Mahai ingurua osatuko dugu orain, hasteko partaide bakoitzarekin solasaldi txiki bat egingo dugu, eta guztiekin hitz egin ondoren, galderetarako tarte bat ere irekiko dugu, berri zerrepikatuko dut, publikoko edozeinek parte hartzeko gogoa izan ez gero, zalantzaren bat argitan ez gero altxe eskua lasai, eta lotxatientzat, nortasuna sarean traola erabiliz ere, saren bidez galderaren bat botaz gero, ekarriko ditugu jardunaldira. Beraz, ez da dia aukera faltagatik izan. Arritxu Iribar, kirol esatariarekin hasiko gara, ezagutu dezagun gehiago. Arritxu Iribarre gaina Zumaiarra da. Euskal Filologia ikasketak egin zituen eta handik gutxira Euskadi Irratian hasi zen lanean. Geroztik bertan dabil esatari moduan. Goizeko magazinean hasi zen lanean, baina orduko arduradunek berehala ikusi zuten Arritxuren kirol zaletasuna eta dagoeneko ia 35 urte bete ditu kirol esatari gisa. Kirolen artean txirrindularitza du Kuttunen. Gipuzkoako Txirrindularitza Federazioko kide da eta Zumaiako kadete eta juvenilen zuzendaria ere bai. Kaixo, Arritxu. Ongi etorri. Arratsaldeon. Arritxu, ia 35 urte Euskadi Irratian, kirola emankizunetan, markatu kirola albistegietan, asko aldatu dira gauzak? Asko ez dakit aldatu dira, baino egia da oraindik ere aldatzeko asko dagoela eta bide egiteko ere badagoela. Baina bai, argi dago aldatu dela gizartearekin batera, baina zer ritmotan batera hori ez dakit nola esango nuken. Begira, nik beti bizi izan dudan sensazioa da, gizonezko jaiotzatik genetikoki desberdinak zaretela, gen bat gehiago daukazue. Berez ja, kirolaz ulertzen duzuela jaiotzen zarete. Emakumeok gen hori ez daukagu orduan, bizitza guztian ia demostratzen joan behar duzu, horretaz ere ulertzen duzula edo jarraitzen duzula. Eta bueno, zilegi dela zuk ere hortaz iritzia eman alizatea. 87an, irratian hasi nintzenean, pare bat urte lehenago, pentsatzeko, ez dakit, urte asko diregia da, baina hortxe dago. Adibidez, txirrindularitzan, emakumeek ezin zituzten lasterketak jarraitu. Ezin zen, gaur egun hori normaltzat jotzen dugu, garai hartan ez. Eta bazen, donostiar bat, Miren Gaska kadena zerren aritzen zena, eta Txomin Perurena zuzendariak tekataldean zegoenean, ausardia izan zuen, baina begira nola jarraitu zuen lehenengo karrera. Mekanikoz mozorrotu behar izan zuen. Buzo bat, txirrindularitzakoa, buzo mekaniko bat jantzi, bixera bat jarri, eta antxe joan zen kotxa. Eta hori, 85 edo izan zen. Beraz, urte... Bai, asko dira, niretzat ez hainbeste, eren egungo kontuetaz ari gara ez da. Pixkanaka bai, aldatzen ari da, eta batetik dago, guk kazetariok izan dezakegun irudia, itzala, ez gara asko oraindik ere emakume kirol kazetariok, gero eta gehiago, baina oraindik ere gutxi gara, eta oso mundu maskulinoa eta maskulinizatua da. Kirola bera ere, emakumezkoetan, eta begira nik egin dut akatsa ez, kirola eta emakumezkoetan, hizkuntza horrek zerbait adierazten du. Kirola berdin da, emakumeena edo gizonezkoena, eta horrela hitz egiten dugu askotan ez, ematen dugu. Futbola. Lehenengo mailan, bigarren mailan, emakumezkoen futbolean, ostras, ez da regional mailako, ez desberdin egiten dugu hor mailakatze bat. Hori ere, normalizatzen joango gara. Beti dut gogoan, Josu Urruti Atletikeko presidente zela, batzar nagusi batean, nesken taldea lider zen eta gizonezkoena gaizki zebilen.
Eta orduan, diru kontuak, aipatu eta beste, eta klubaren egoera, eta hori, eta bazkide batek edo akziodun batek galdetu zion. Eta taldea nola dijoa? Claro, esan du, ze aukere historikoa galdu du, ez? Esan baldin bazuen, primeran, aurrena doa, zer gehiago nahi duzue? Iaz liga irabazi genuen eta aurten ere irabazi egingo dugu. Eta gutziko zituen guztia plantxauta, hau tontotu eginda. Claro, galdetzen zioten mutilen taldeaz, horrere, ari da aldatzen, baina oraindik ere parametro horietan mugitzen gara. Oin, autokritika ere egin behar dugu, eta beste realidade bat ere azaldu nahi dut, hausnartu dezagon, ez? Emakumezko batek kirola egiten duenean, orain arte, askotan, notizia izan da zerbait irabazi duenean. Eta horre eman izan zaio lehentasuna. Edo bueno, hori da, hor eginda ikusgarri. Mutilak, bestakit, eguneko entrenamentuan, eri ze inporta zait, 5 buelta eman dizkioten zubietako zelaiari, ordu erdi aritu diren baloiarekin, ez zait inporta. Baina bai, hori notizia da. Claro, orrialdiak ere saldu eta bete egin behar dira. Emakumezkoak ez, liga irabazi behar dute, notizia izateko. Baina era berean, zer egiten ari gara? Orain dela gutxi, zestapuntan Winter Seriesak jokatu dira. Beharrezko alda une honetan, 14 urteko neska bat, kirolari profesional bezala, medio guztietan, jende guztiaren aurrean jartzea. Hori da nahi dugun normaltasuna, parekotasuna, ezin aldugu itxoin, ez? Eta gauzak behar den bezala egin. Tratatu dugu, eta saldu dugu, Durangoko frontoia bete da, pena ematen zidan, egitan. 14 urteko bi neska, zarrena 18 urtekoa. Eta neska horrek, baziren bi 14 urtekoak. Neska horri eman zaio izugarrizko, erakutsi da, eta ze joku maila, eta zer, mutil batek badakizue hori lortzeko, telebistan azaltzeko, ze bide egin behar duen, ze zailtasun dituen, kontuz, non eta nola mugitzen ari garen, eta nora goazen. Eta kirolak daude. Begira, gaur gure etxe santuan behintzat turra zen albiste, ez? Atzera kontaketa hasi da, 100 egun barru turra hasiko delako. Kriston tristura eman dit, turra bigarren aldiz abiatuko da Euskal Herritik. 82an Donostian, aurten Bilbon, 2000 urtean, Joanes Omarribak Iruturri irabazita, turra Bilbotik abiatu zen, ez dut inon aipamenik entzun. Eta ematen du adibidez ziklismoan eta emakumezkoen ziklismoaz ari garenean, berriz ere utxetik ari garela. Ez dakit, zergatik, ez? Eta guk geuk ere zergatik sentitzen, eta emakumeen ziklismoa bultzatu behar dugu, ja, baina orain dela 30 urte Orbea talde bat izan genuen Euskal Herrian, aurrekarik izan ziren, eta inor ez da, baina oraingo neskak ere ez dira gogoratzen hartaz, eta ari dira, orain irabazi egin behar dugu, lortu behar dugu, egin zuten, lortu zuten, ez dakit. Aipatu izan dezu, Arritxu, gai guzti hontan, ez? Ikuspegi parekidean, kirolean, Euskadi Irratiko kirola albistegiak akaso salbuespena direla, zein zentzutan esan izan duzu hau? Esan izan dut, bat, nire lan egiteko izan dudan moduagatik edo neure bizipenetatik, nik lehenengo momentutik inoiz ez nahi sentitu, esan dezagun, emakume gizonezkoen talde batean. Sentitu naiz bat gehiago, kirol kazetari bat gehiago. Eta hori nire lankideei asko eskertu batzutan esaten dut, eta esaten dut, ostras, zergatik eskertu behar dietez? Nire ez diat esan
eskerrik asko beraiek gizon bezala tratatzen, ez dakit horrez, neure, zean baino bai, sentitu naiz bat gehiago, eta hori da, hori aipatu izan dudanean, nabarmendu nahi izan dudana, ez? Eta gero, hortik kanpo, batzutan hori sentitu izan dut, euskeraz lan egiteak, eta emakume izateak, zenbait ate ere ireki dizkidala. Eta elkarrizketatu batengana joan edo, ez dakit, norena gerturatutakoan, desberdin tratatu izan nautela, baina horrek erraztu ere egin duela nire lana. Igual beste goxotasun bat, o beste konfiantza, lehen aipatu duzu ez? Eremu seguru. Eremu seguru, bai. Baina eta hori, bai gizonezkoetan eta bai emakumezkoetan, berdin. Eta horrek, bere alde honare badu, horretaz aprobetxatu egin behar da. Kirolean ere, emakumeen bisibilizazioari eman izan zaio garrantzia, behintzat eremu batzuetan, eta hori egiterako garaian, zeintzuk dira aurkitzen dituzuen zailtasunak, kontraesanak, batzuk aipatu dituzu, dagoeneko? Bai, eta batzuetan, eta kezka ez, momentu honetan, kirol, kazetaritza, ikaragarri aldatu da, baina ikaragarri. Internetek erabat, beste mundu bat ireki du, baina taldek ere, eta honetan oso praktika izango naiz, futbol taldeak hartuko ditugu, talen mailako gizonezkoen futbol taldeak. Ni hasi nintzenean, zu joaten zinen, adibidez, entrenamentu batera edo partidu batera, egiten zenuen kronika eta gero zuk esaten zenuen. Gaur nahi dut, alako. Andoni Imaz elkarrizketatu nahi dut edo ez dakit, edo kotepi gabe, berdintzait. Nik aukeratzen dut. Gaur egun, informazio guztia emana da ator. Klubek nahi dutena ateratzen da kanpora. Eta iagu ofizinistak bihurtu gara, heltzen zaigun hori, egia da ere gaur dago hainbesteko aukera ezin dugula ere denera llegatu. Baina bai bizitzen ari gara beste hori. Klubak nahi duena saltzen du. Eta era berean, nahi duena jartzen du kazetarien aurrean. Ia beraiek, aste honetan, bihar Asier Ilarramendik hitz egingo du. Nik eskatu nik Zubimendi elkarrizketatu nahi da. Ez. Asier Ilarramendi elkarrizketatu behar duzu. Eta zer gertatu da? Zoritxarrez, emakumezkoen futbola eredu berberak, eredu txar horiek hartzen ari da. Ze pena. Eta ari gara bukle horretan. Gaur egun askotan kritikatuko ezue zeatik sartu. Eta ez digute uzten. Eta nik uste entzulek, nik askotan irratian esaten diet, gaur esan egin beharko genuke. Gaur eskatu diogu Realari, berdin dio, Osasunari, Atletiki, Alabesi, alako jokalaria. Eta esan digute ez ez. Eta eskatu dugu emakumezko, eta esan digute ez ez. Eta iaia zure lantaldean behar duzu pertsona bat, aste guztiko plangintza jarraituko duena. Ze astelenean eskatu behar dezu norbait, ostegunean elkarrizketatu ahal izateko. Eta eredu txarrori, nire ustez, txarra da, beste kiroletara ere zabaltzen eta benetan lana egitea gustora behintzat oso zaila dago. Eta iaia lotuta dator beraien nahi dutenakin. Pelotan gertatzen ari zaigu, ikaragarria da. Partidu egunean ezin dezu pelotaririk elkarrezketatu eta esatezu. Mesedez. 2 minutuko elkarrizketa batek 2 galdera egitea, ze kalte egingo dio gaur iluntzeko edo biharko partiduan. Ez partiduan, ez da bezperan ere ezin dezu. Eta futbolean, lehengo zetara itzulita, futbolean, futbol talde guztiek badute, babesten dituzte adin txikikoak. Bigarren taldekoei ez diete uzten komunikabidekin hitz egiten. Pentsa emakumezkoen edo nesken umeen elkarrizketa irudi erabilera hori guztiarekin ze dinamiketan mugitzen ari garen eta
ze mundu arriskutsuan sartzen ari garen. Ez daukazu erraza, ez? Ez, momentu honetan, baina lare oso lanbide polita. Eta merezi du norbait hor baldin badago zalantzatan aukeratu eta aukeratu kirolkazetaritza. Lehen, Arritxu, aipatu duzu, nolabait, emakumeek egiten duten kirolaz hitz egitean, talde horiei erreferentzia egiten berariaz, ez? Aipatu behar ditugula edo dituzuela batzuetan ulertzeko, ez? Baina badakigu zuek hori aldatzeko urrats batzuk eman dituzuela, ez da? Bai, eta bitxia da, egin izan ditugu probak. Gaur programa hasikoet, realaz hitz egiten da esangoet. Realak irabazi egin du. 2 eta huts, eta azte zaizkizu WhatsAppak eta mezua gaiatzen. Galdu egin zuen eta. Ez, nesken taldeak irabazi intzun. Eta horrelako jokoak egin izan ditugu jendeak, edo horrela hasi, ez? Realak irabazi egin du. Mutilen taldeak, eta, egunen bat ailegatuko da, ez? Hori normalduko dena edo. Oso txiki horien garrantzia, ez da? Dudarik gabe. Bai, beti hitz egiten dugu, ez? Turra. Emakumezkoen turra, ez, hori ere turra dela. Ez, bereizketa hori egin gabe, eta bai, egin izan dugu. Egia da, gurean oso beti, ez dugula inolako konplejurik izan, ez dakit, beraberak irabazi du eta horrekin programa bat ireki, edo ez dakit, garai hartan gogoan, Joanes Omarribak irabazi eta lehenengo notizia zen, baina tur guztian zehar egiten ari zena, ez beste komunikabideetan batzuetan bezala, azken egunean irabazitakoan, orduan atera horrekin, ez? Tur horri normaltasunez jarraipena ematea. Normaltasunez, ja, eta astezea pentsatzen, ja, baina eske gizonezkoen turrera guretako norbait joan egiten zen. Eta neskena ez, hemendik jarraitu behar dugu. Beti dago joko hori, ez? Oso ondo, Arritxu. Eskerrik asko. Zuei. Aurrera ingo dugu, ikusi ez duenez, Josuren txanda orain, teknologiaz eta adimen artifizialaz arituko gara, ezagutu dezagun gehiago. Zumarragakoa da Josu Astiria Urtaran, humanitateak eta enpresa ikasketak egin zituen, eta euskararen munduan murgilduta ibili izan da beti. Oso gazte, Ilazki kooperatiban hasi zen eta 2006an Eluiarreko hizkuntza zerbitzuen saian hasi zen lanean. Garai hartan hizkuntza teknologikoak unitate txikia zuen, baina pixkanaka hasiz joan zen eta 2019an egindako antolamendu aldaketa baten ondotik adimen artifizialari espazio zabalagoa eskaintzen zaio. Hortik sortu zen orai NLP teknologiak. 15 bat lagun dabiltza lanean bertan eta Josu bertako koordinatzailea eta Eluiarreko zuzendaritzako kidea da egun. Kaixo, Josu. Ongietorri. Kaixo. Josu, adimen artifizialaren eta sare neuronalen ikerketa gunea da orai. Zer moduz dabiltzan makinak? Zer moduz dabil adimen artifiziala komunikazio parekideari dagokionean? Bueno, ondo akizuen bezala, adimen artifizialak sekulako impactoa izaten ari da gaur egun, ez? Eta, bueno, geroz eta gehiago ari gara makinen bidez hizkuntza sortzen, ez? Eta horrek nik uste oso kontziente izan behar garela, makina hauek guk sortutako adibideetatik ikasten dutela eta hor interbenitu behar dugula, ez? Orain arte adimen artifizialako tekniketan estrategia bat zegoen eta makinei hizkuntza bera irakasten zitzaion, bai? Gramatikak, hiztegiak eta hori oso kostosoa zen. Gaur egun aldiz, sare neuronalen bidez, sare neuronal horiek gure prozesu mentalak imitatzen dituzte, nola ulertzen dugun eta nola sortzen dugun imitatzen dute sare neuronalen bidez, eta testu askoren bidez, testu horietatik patroiak ikasten dituzte eta hizkuntza sortzen dute. Testu horiek guk sortzen ditugu, bai? Eta guk alborapena ditugu, gure ideologia daukagu,
eta orduan, erreproduzitu besterik ez dute egiten, eta gaina makinek daukaten amplifikazio gaitasunarekin, ez? Orduan, alborapen horiek nolabait magnifikatu egin daitezke, edo bozgorailu bezala bihurtu, ez? Orduan, garrantzia handia dauka adibideetan eta makinetan interbenitzea. Esan daiteke ez direla hain adimentsuak eta ez direla hain artifizialak makinak. Orain, 3 lan lerro nagusitan, zabiltzate lanean, okerrez bagaude, batetik itzulpen automatikoak. Nola ari zarete lanean itzulpen hauek parekideagoak izatera bidean? Gu konturatu ginen, unibertsitateak egin zuen azterketa bat, ebaluazio bat, itzulpen automatiko desberdinena, eta konturatu ginen guk egindakoa, elia, etze biela bat ere fin, ez? Batez ere, arazo ematen da, genero markari gabeko hizkuntza batetik genero markadun hizkuntza batera bilatzen zarenean, bai? Demagun euskeratik gaztelaniara. Eta, erabaki genduen hor, teknika batzuk martxan jarri behar genitula, eta hor bi estrategia daude bat da adibide orekatuak ematea makinari, esatea izu, gizonezko erizainak existitzen dute, bai? Eta bestela, algoritmoak alborapen horiek detektatu ditzala, ez? Guk lehenengo estrategia erabili dugu, hori sare neuronalari lehendik zituen adibideetan, adibide orekatu pila bat askore ez, eman genizkion, eta egin genduen ebaluazioan, 24 errore eta esatik 1 jiste lortu genduen, ez? Eta, elian jarriko implementatuko dugu, eta, gero, baude bestelako alborapen batzuk ere, ez da abia puntua da, baina, behintzate gustora geratu ginen, interbenitu ezkero, alborapen horiek saiesteko aukera bat zegoelako, ez. Eta hori eman daiteke beste alborapen askotan ere, ez generoaz ari gara, baina arrazismoa edo bestelako alborapenak dauden kasuetan ere, interbenitu daiteke, eta interbenitu behar da. Bigarren lan lerroa, gure egunerokoan gero eta presentzia handiagoa duten asistente edo laguntzaile horiek dira, ezta? Alexa, Google eta gisa horretakoak ezagutzen ditugu? Guk badukagu proiektu bat eskurarekin da Talaiosekin, Mycroft, igual ezagutuko dezue, bozgoragailu bada, hardware librean oinarritutakoa, euskaraz dakiena, eta pribatutasuna zaintzen duena, eta, hitz egiten duena, hizketaren sintesiaren bidez. Orduan, erabaki bat hartu behar da, ze ahots jarriko diozun bozgoragailu horri, ez? Eta irakurri gendun, UNESCO-ko berdintasun zuzendariaren txosten bat, UNESCO-k egin zuen, eta esaten zuen, Alexak eta Sirik ez zutela generorik izan behar, ez? Alexak eta Sirik emakumezko ahotsa dukate. Eta azkenen estereotipoak reproduzitzen dituzte, ez da? Zuk bozgorailuari aginduak ematen dizkiozu, ez? Eta aginduak ematen diozu emakumeari, ez? Eta horrelako estereotipo asko errepikatzen dira, ez? Automobiletako ahotsa gizonezkoa izan ohi da, ez? Eta, saiatu ginen, hizketaren sintesi neutro bat sortzen. Zalantzak sortuko zituen, ez dakizuna, gizonezkoa den edo emakumezkoa den. Ez da erreza, baina hartu genituen gizonezko ahots mordo bat, emakumezkoenak, biak nahastu eta algoritmoekin, parametro desberdinak ikutu, eta egin ditugu olako sare sozialetan egin duen olako galdetegi bat, batzutan ondo funtzionatu zuen, beste batzutan ez, baina esperimentatzea da. Hau igual da, berdeena dagoena, baina kontua da, kontziente izatea momentu oro zer ari zaren sustatzen, ez? Eta igual erabakiak hartu behar dituzu, baina erabaki horiek bintzat kontzienteak izatea, ez? Eta zuk hartzen dituzun erabaki horiek gero eragin bat eta inpakto bat daukatela. Eta 3. lan lerroa berriz,
edabideetan emakumearen presentzia neurtzeko garatzen ari zareten zaintza sistema izango litzateke. Azalduko diguzu? Bai, bueno, lehenengo biak izan dira nolabait testuen sorkuntzaren alorrean eta hotsaren alorrean, ez? Baina adimen artifiziala ere erabili daiteke, gaur egungo gizarte eredu bat erreproduzitzeko edo baita ere, politika batzuk hobetzeko, ez? Eta, azterketa bat egin gendun, neurtzeko emakumeen presentzia zenbatekoa zen edabideetan. Nolait, edabidek azkenean errealitate sortzailea dira. Narratiba digital batzu daude, eta narratiba horietan, balio batzuk sustatzen dira edo beste batzuk, ez? Eta, azterketa hori egin genduen, testu mehatzaritzaren bidez, albisteak hartu, bildu, eta neurtu, emakumeen presentzia zenbatekoa zen albiste horietan, ez? Beategiko urtekarian argitaratu genduen artikulu bat egin goienako testuak hartu genituen, berriarenak eta diario askorenak. Goienarenak ateratzen ziren ondoen, tokiko edabide bat delako agian, eta gero berria. Izan dira, igual Maidarrek esan duen bidetik, ez, agian tokikotasunak eta hizkuntzak euskara daukan eraginagatik, ez dakigu. Eta gero emakunderekin, emakundek badauka begira izeneko behatokia, baita ere emakumeen presentzia neurtzen duna publizidadean eta bai edabideetan, baina zuzko lana da, eta orduan automatizatu ziteken eskatu ziguten, eta hori hortan jardun dugu. Eta orain arte saiatu gara nolabait kuantifikatzen, kopuruetan, albiste motatan agertzen zen, baina orain hasi gera baita ere, zenolako roletan agertzen diren, eta baita ere zenolako albisteen garrantziekin eta bar. Eta gero irudiaren errekonozimenduaren alorren ere ari gara, argazkietatik eta bideoetatik baita ere presentzia kuantifikatzeko. Badukazu ez ere egina. Josu, esango zenuke guzti hau entzunda edo, bizitzen ari zareten aldaketa guzti honetan, lortuko duzuela dugula, makinak parekideak izatea, noiz bait? Bueno, ez da errezagia da, eredu neuronal etiko universal bat sortzea oso zaila dela, eta nik uste da alorrez alor interbenitu behar dela, eta oso adi egon, orain, GPT-3, GPT-4, segurazki probatuko zenituzten, orain sekulako olatua dator berriro, bigarren olatu erraldoi bat, eta horien aurrean, nik uste dugu bezalako hizkuntza komunitate gure arkitektura propioak garatu behar ditugula, gure jakintza eta ezagutza propioa sortu, horrelako arkitekturen aurrean ezinezkoa delako eragitea. Eta, nik uste dut, gizartean dagoen eraginaren ondorioz, makinak eta egingo diren ikerketak hartuko dutela bide bat edo beste bat ez. Oso ondo, Josu. Eskerrik asko. Mainguruarekin jarraituz, Jone gonbidatuko dugu gurera eta berarekin publizitatearen munduan murgilduko gara. Jone Amonarri Zubeldia Tolosarra da. Ikusentzunezko komunikazioa ikasi zuen Mondragon Unibertsitatean. Berria egunkarian kazetari moduan aritu zen eta ondoren gure esku mugimenduan komunikazio arduraduna izan zen. Azken 2 urte eta erdian AZK komunikazio eta publizitate agentzian dabil. Arrasaten kokatua, 35 urteko ibilbidea du agentziak eta markagintza eta komunikazio estrategikoa lantzen dituzte. Jone bezeroen kudeaketa eta marka estrategia arduraduna da bertan. Kaixo, Jone, ongi etorri. Arratsaldean. Publizitatea oso sexista denaren pertzepzioa dugu guk gurean behintzat, zu horretan zabiltza egunerokoan ere, zer esango zenuke?
Bida, duela aste gutxi batzuk izan ginen Gasteizko kooperatiba batean, Ediren izena duen osasun arloko kooperatiba batean, eta bertan hauek osasun mentalarekin eta asko lan egiten dute. Eta bertako formazio arduradunak, gaian oso jantzi egiteko emakume batek, azaltzen zigun nola beraiek egunerokotasunarekin lan egiten duten, eta nola egunerokotasuna akritikoa den, alegia oso erraz barneratzen dugula gauzak horrela direla eta kitxo. Eta uste dut hori estrapolatu daitekela alor askotara eta publizitatera ere bai. Bai kanpora begira eta bai barrura begira ere. Eta publizitatea sexista da, baina oro har diskriminatzailea da, bai hizkuntzei begira, klase, arraza, identitate, eta orduan orokorrean kontutan hartuta diskriminatzailea da. Eta hortan oso paper garrantzitsua jokatzen dute komunikabideek, eta jokatzen dugu komunikazio agentziok. Beraz, uste dute aukera horiek baliatu behar ditugula positiboki eragiteko, eta imaginario positibo bat edo imaginario egoki bat sortzeko gizartean estereotipo eta diskriminazio berdin indarkerietatik aparte. Eta aipatzen duen, sexista dela publizitatea kanpora begira eta barrura begira, kontsumitzailearen gana iristen den edukia sexista delako, hain justu eduki hori pentsatu, sortu, garatu eta batez ere erabakitzen den guneetan nagusiki gizonak daudelako. Eta, zorionez geroz eta emakume gehiago ari gara sektorean lanean, baina oraindik ere datuek diote, eta egunero bizi dugu gizonezkoak daudela erabakiguneetan. Orduan, batetik hori, bi plano horiek kontutan hartzea. Eta gero, askotan planteatzen da galdera bada ez, lehenengo oioa edo arrautza, markak dira gizartearen isla edo gizartea da marka edo publizitatearen isla. Eta, zirkulo bizioso bada, eta atera nahiko nuke zirkulo bizioso hortatik gaur nabarmenduz, eta gainera datuek diote, gero eta herritar gehiago uste duela, markek edo publizitatek gizartean eragiten dutela, eta pertzepzio horietan influentzia handia dutela. Beraz, uste dut erantzukizun hori geure gain hartu behar dugula, naiz eta nekeza den, eta irautea iraultza denean artikuluan ondo jaso zituzten adibide guzti horiek bizi behar ditugun, esan dakoa iruditzen zait aukera hori baliatu behar dugula. Eta nik egia esan, aztetakan bertan harremana dudan besteroak eta bidelagunak gai hontan esan dezaken nahiko kontzientziatuta daudela, nahiz eta beti daukagun margen txiki bat hobekuntzetarako, eta hortan alegintzen gera, eta uste dute hori gure lana ere badela. Eta gero zorionez, ditugu beste bestero batzuk ere, zeinen gandik ikasten dugun gai hauen inguruan, eta zentzu hortan zortekoa gara. Zer esan nahi du komunikazio parekideak zuek bezalako komunikazio agentzia batentzat, edo nola abordatzen duzu, ez? Horrelako gai bat zuen lanetan. Komunikazio parekidaz ari garenean, aspektu ezberdinak kontutan hartu behar ditugu, lehendik ere aipatu dituzte batzuk. Batetik dago komunikazio berbala, hizkuntzari dagokiona, bestetik dago komunikazio bisuala, aspektu ezberdinak daude zentzu hortan. Nik alare erdigunean jartzen detena da erantzukizuna. Eta ulertzen dut komunikazio parekidea ulertu behar dugula erantzukizun horretatik. Nik esaten dut gure sektorean lan egiteko berez kurrikulumean eskatu beharko litzatekela ikuspegi feminista hau izatea. Iruditzen zaite oso ezinbesteko tresna badela gure egunerokoan. Ez dakit kamioilari batek behar duen bezala GPS bat edo mapa bat, edo dentista batek izpilutxoa haua ondo ikusteko eta bere lana behar bezala egiteko, uste dut ikuspegi feminista hori bai edo bai eduki behar dugula. Eta bestela arriskoak handiak diala. Eta lehen pentsatzen egon naiz, ze arrisku motarekin parekatuko nuken, eta
adibidez, enpresa batean gidagaimenik ez duen langile bati, pabilloi batean, giltzak ematea sandwich bat gidatzen hasteko, ez? Pixkat iruditzen zait, arrisku maila altua hartzen dela, ikuspegi feminista hori ez daukan pertsona bat, komunikazioan lan egiten jartzearekin, eta gero horrela gertatzen diren istripu guztiak, ez? Nola ez dira gertatuko. Aurre ikusi zitezken, ez da? Bai. Jone, marka bat osatzerako garaian, nola txertatzen duzu genero ikuspegia edo ikuspegi feminista, eta talkarik izan duzu inoiz bezeroren batekin zentzu honetan? Bueno, talka hondirik ez, nabarmenik ez, badakit egon egoten direla, esan dakoa, gu, bueno, ez dakit, hola tokatu delako, nire behintzat talka hondirik ez zait tokatu bizitzea. Nola lantzen dugun? Bueno, aitortu behar dut eta pentsatzen dut toki guztietan hori horrela izango dela, lantaldean dauden pertsonen arabera lantzen da sakonago edo azalagotik. Baina esan dakoa, lantzen ditugu plano ezberdinetan. Batetik dago marken identitate berbala delakoa, eta kasu hortan, euskeraz geroz eta lan gehiago egin, orduan eta hizkuntza parekideagoa egiteko erraztasun gehiago izango ditugu. Baina, euskeraz ere gertatzen dira banka sartzak ez dakit, martxoaren 8an, oraindik ere zenbat aldiz entzun dugun martxoaren 8a ospatzen ari gara. Eta hori zuzendu behar izan diegu bezeroren bati, adibidez. Eta gero dago, identitate berbalari lotutako, osea, bisualari lotutako guztia, esan dezakegu gaur egun indartsuena, zalantzari gabe gizarteari begira, eta hor aipatu dira hainbat gauza ez, ze pertsona hautatzen ditugun zertarako, ze influenzerrengana jotzen dugun proiektu konkretu baten arabera, eta hor ondo aukeratu behar dugu nor, zertarako eta ze transmititu nahi dugun pertsona horrekin, edo ilustrazio horrekin, edo estetika jakin batekin, ez? Orduan, hor badago beste plano bat. Soinu bidezko identitatea ere indarra handi hartzen ari da, podcastak aipatu dira, eta Josuk ere aipatu du ahotsen kontu hori, ez? Geroz eta marka gehiago ari dia lantzen soinu bidezko identitate hau, eta batetik dabe doinuak eta bar, baina erabaki potolo bat da marka batentzat, ze ahotsek transmitituko duen marka horren berri, ez? Eta hori erabakitzerako garaian, estereotipoetara jotzen da ikaragarri. Naiz eta estereotipo ez hitz egiten dugunean normalean bisualera jotzen dugun. Soinu bidez ere pila bat jasotzen dugu. Eta, adibide oso argi bada, jakituria edo esperientziaren ahotsa bilatzera jotzen denean, normalean entzuten duguna gizonezko heldu ahots gerrabedun bat, ez? Adibide errez bat jartzearen. Baina, hortik ere lanketa handiak daitezkela. Eta, gero da identitate sentsoriala, horrez nahi sartuko, baina horre ziur egongo dela zer landu. Eskerrik asko, Jone. Eta maingurua osatzeko, azken gonbidatua, Tania, irakasle eta ikerlaria. Tania Arriaga Azkarate iruindarra da jaiotzez. Formazio zientziak ikasi zituen Euskal Herriko Unibertsitatean eta ondoren 2 doktoretza egin ditu EHUn eta Renoko Unibertsitatean. Euskal Ekoiztetxe ezberdinetan aritu da telebista saioetan eta baita Nafarroako irrati txikietan ere. EHUko Komunikazio Fakultatean 8 urte daramatza irakasle eta ikerlari lanetan. EKA, Europako hizkuntza gutxituetako hedabide eta kazetaritza ikerketa taldeko kide da, eta baita bitartez ikerketa taldeko kide ere. Bertan, beste zenbait ikerketa ildoren artean, genero ikuspegia komunikazioan eta dozentzian jorratzen dute. Kaixo, Tania. Kaixo, Arratsaldeon. Ikusi duzu zeinen ongi idazten dudan, Ze azkar, ze ongi, ze gogor. Tania, ikasleekin harreman zuzena daukazuzuk,
Zer da ikusten duzuna? Ari gara hobetzen komunikazio parekide baten norantzan? Benetan, lehen esan dizut ere oso galdera zaila iruditzen zaidala. Azken buruan, nire esperientziatik, ez da egunerokotasun hortatik, ez dakit, bilatu behar dudan erantzuna. Eta, bueno, nire iritzia eskatzen didazunez, ni emakumezkoa naiz, tarteka saiatzen naiz LGTB ikuspuntua dudan leku guztietatik sartzen, eta orduan nik ditudan ikasleak edo ikasleek hori da ikusten dutena. Nire hortik zer ikusten dut nik? Bueno, hortik ikusten dut ikasle batzuk oso pozik hartzen dutela, beste ikuspegi batzuk, eta edo ez dakit, aurrera egite hori oso ongi hartzen dutela. Beste batzuk aldiz, eskapatzen zaizkit, eta ez dira inoiz bueltatzen. Esan nahi dut, handaude, ez dute hurbildu nahi, eta uste dut hor basartzen direla faktore ezberdin batzuk, ez? Batetik abotsa hau dudala, eta ez dudala horrela hitz egiten, eta umorea maite dudala, baita klaseak ematen ditudanean ere, adin bateko emakumea naizela, eta orduan ere, horrek ere atzera botatzen ditu, eta, zentzu horretan, uste dut oraindik ere asko dagola egiteko. Azken buruan, Arritxuk esaten zuen moduan, 35 urte asko dira eta oso gutxi. Eta, pairatzen dugun zapalkuntza, aspalditik datorkigu, eta ezin dugu egun batetik bestera edo 35 urtetan moldatu. Orduan, poliki-poliki nik uste dut, baietz egiten ari garela, bide zail, baina, egiten ari garela. Honen hildoan ere bai, bueltak eman dizkiot eta abertopatzen dudan, EHUk baitare baditu ikastaro oso majo batzuk, bai irakasle eta baita ikasleendako, eta hor tartean daude, barkatuko didazue, baina presbizia ere bai lehen aipatu duzu. Neri hori da egokitu zaidana. Eta, baina, lehen adibidez, nire garaian ez zeuden alako ikastarorik, ez da? Eta orain badago, ezikidetzaren alde busti, emakumeen eta gizonen berdintasuna, maskulinitateak, hizkuntza inklusiboa, sexu diversitatea, emakumeen aurkako indarkeria, aurren kontrako abusu, sexu abusua, horren inguruko ikastaro online baditu Euskal Herriko Unibertsitateak, berdintasun zuzendaritzak bultzatuak, eta uste dut jope hori aipatu eta esan behar dagola. Nik parte hartzen dut sexu aniztasunaren horretan, eta urtero jende pilo batek ematen du izena, eta uste dute, zongi dagoela. Hainbat ikerketa taldetan ere aritu zara, edo aritzen zara, bitartez taldean esaterako lan hiloetako bat generoa, komunikazioa eta irakaskuntza jorratzen dituena da. Zein da egiten duzuen lana? Kontua da, ikerketa talde bat, kasu honetan bitartez ikerketa taldeak, bere baitan hartzen ditula 24 ikerlari. Orduan, batzutan lan egiten dugu elkarrekin, baina beste batzutan bakoitzak egiten du berea. Eta oso zaila da jakitea, niretzat jakitea, zehatz-mehatz bakoitzak zer egiten duen. Dena dela, bai esan dezaket, esate baterako gure IP-a esaten da, edo ikerlari nagusia, Mari Jose Cantalapiedra dela, emakume feminista, eta ez dela horren ohikoa ere ikerlari nagusia emakumezkoa izatea, hain ikerketa talde handian. Ikerketa talde handi gutxi dago, ez da erresa lakorik lortzea, azkenean diru laguntzak eta eskuratu behar dira ministeritzatik, eta da unibertsitateko intra gauza horiek,
eta normalki gizonezkoak izaten dira. Orduan, nik badakit hori Mari Jose feminista dela eta saiatzen dela alduen guzietan hori transversalki bada ere hori txertatzen, bai. Badukazue ikerketa... Barkatu, jo, eske esaten ez badut, akatuko nau, ikerrek akatuko nau. Baita ere, martxan jartzen ari gara, gaztelaniaz da Observatorio de Periodismo Machista, eta esate dut gaztelaniaz, gehien bat gaztelaniaz ateratzen diren albisteak ikertuko ditu, eta hori da pixkatxo bat badu zerikusia maldito bulo horrekin, eta hori da asmoa, ez da, identifikatzea, eta web horri batean biltzea, eta gero horiek sare sozialetan ateratzea, zabaltzea, salatzea, eta hori ere bai egiten ari gara. Eta gero, nik beste ikerketa batean ere bai, proiektu batean nago, Josafkom izena du, gerra korresponsalen inguruko ikerketa da, eta hor ere bai transversalki aztertuko da alderdi hori. Badukazue ikerketa bat, zeinetan ikusi duzuen, nola ikasle gehienak, euren burua feministatzat badute ere, ez diren gai parekidetasun ikuspegitik egokiak ez diren, edo utxuneren bat duten titularrak detektatzeko, ezta? Bai, oso ikerketa polita izan zen, esanen dizuet, izenburua, azkenean ikerketa hauen izenburuak diabolikoak izaten dira, eta bertopatzen dudan, berdintasunaren erronka komunikazioko unibertsitate prestakuntzan, kontzientziaziotik, genero ikuspegian trebatzera artikulua. 2019an aurrera eraman genuen, eta bai kontua da, gehienek haien burua feministatzat dutela, eta hori oso ona da, hori behar bada galdera hori duela 25 urte egin izan bagenu, erdia aterako litzateke edo gutxiago, ezta? Zentzu hortan hori oso ongi dago, baina gero pixkatxo bat gehiago aztertuz gero, sakonduz gero, ikusten dugu asko edo batzuk azalean gelditzen direla, ezta? Eta pixkatxo bat ematen du epaitzen ari garela, zentzu batean, ematen du, jope, ez da nahikoa. Eta ez da, hori ere ez da plana, baina bai, 400 eta piko ikasleren artean inkesta bat zabaldu zen, gizarte eta komunikazio zientzien fakultatean, eta hori ikusten da, feministak bai, gehien bat berdintasunaren alde egiten dutenak, nik uste, eta hori nire iritzi partikularra da, berdintasunaren horretan gehien bat dela aukera berdinak nahi dituztelako izan, gero eta gogorragoa delako jakitea aterako zarela fakultatetik eta zure ikaskideak baino aukera gutxiago izanen dituzula emakumezkoa zarelakoz. Eta hori nik uste gero eta ezin dutela jasan, oso argi ikusten dutela. Baina hortik eta pixkatxo bat sakontzen dugunean, bai ez dagoela oso garbi, adibidez hizkuntz parekidetasun hortan, pixkatxo bat ez dietela garrantzi gehiagirik ematen, edo violentzia matxistan ere bai, ez dutela sobera ongi identifikatzen izenburuak titularrak jartzen dizkiezunean, zer den zuzena edo zer egin beharko genukeen gizarte goxoago batean bizitzeko, edo zer keztuen hori horren ongi adierazten. Ez dakite azaldu da nire burua, baina halako zerbait, bai. Tania, aprobetxatu hainbat pertsonak aipatu dutela, izlariek, maikidek, podcasten gaia, euskarazko podcasten gaia, hotsaren garrantzia edo pixua markek nola, horri heldu dioten edo horri kaso egiten nahi dian. Badakigu euskarazko podcastak ere aztertu izan dituzula,
Zer nabarmandu dezakezu ikerketa horretaz, edo zer behatu dezu? Bai, ulertuko duzu, osea, ni persona bakarra naiz, naiz jainkoa, eta salsa askotan sartua nagoen arren, ezin diot danari eutxi. Ulergarria da. Orduan, kasu honetan, ni lanean ere bai banabil Arantza Gutierrez eta Itxaso Fernandezekin. Eta haiek izan dira, hiruok batera gabiltzan arren, haiek izan dira horretaz gehien arduratu direnak. Eta nik aldiz, nire helburua zen, LGTB podcastak topatzea eta bilatzea. Eta horrengatik, azkenean, elkarrizketa bat besterik ezin izan nuen egin. Zeren eta podcastetan, nik behintzat, eta kontrakoa esaten baduzue, mesedez, esaidazue, bilan abil, bat eta bakarra topatu nuen, Twitchen egin zutena Iruñe Astitz, eta beste eta Unaik, horrein nahi zorituko izenekin oso txarra naizelakoz, eta gero zabaldu dute, 9-10 kapitulu atera zituzten, hainbat Meloi zenbait Macedonia, uste zuela izena, eta hortan, orain saiatuko naiz egiten LGTB irratsaioen historia laburtxo bat. Eta horren bila nabil. Baina harrigarria da, halako batean, horren beste podcast feminista izatea, patapun, baita ondaz bat irabaztea ere, eta aldiz LG podcastik ez egotea, edo bat bakarra egotea, eta ja gainera egiten ez dutena, eta ez egoteagatik ez dago ez da irratsaio, LGTB irratsaiorik ere. Aldiz beste inguruko beste irratietan egon badaude, edo espainolez alakoak entzun nahi badituzu 11 aukera. Orduan, hori ere bait. Utsunea, edo iruditzen zait, batzutan pixkatxoak gure burua kritikatzeko, pixkatxo bat, iruditzen zait batzutan oso trebeak garela olatuak harrapatzen, komunikazioan oso trebeak gara euskaldunok, iruditzen zait, eta orduan datozenean alako olatuak harrapatzen ditugu eta egiten dugu egin behar dena, baina ez dakit egiten, baina hori, behar bada pixkatxo bat gehiago sakondu beharko genuke, ez da? Eta edo egin benetan, edo aukerak eman alakoak egin nahi dituztenei. Ze Iruñe Astitz, fijo, pozik egonen litzatekela, Euskadi irratian horrelako irratsaio bat aurrera eramaten, eta pixkatxo bat kobratzen. Eskerrik asko, Tania. Zuei gonbidatzeagatik, zuei. Mainguruko lau esperientziak entzun eta gero, beste aukera bat, galderentzat, azkar jarraituko eta horrela, lasai, ez izar ditu. Orain, izlari ere, bai, badago bat, barkatu, zer dut ikusi, entzane. Bai. Ekain, hemen, aintzane. Aprobetxatu zaukera, eskatuko dizuet igotzeko, Asunta eta Maider. Por alusiones edo. Ez lasir, badakat. Egia esan nik zalantzakat bai eztapen horrekin zentzun dituta adibidez Euskal idazle emakume pila bat kexatzen
emakume idazle edo literatura femeninoa idazten dutelako, ez? Niretzat gauza bat da, ze sozializazio eduki dugun eta horrek nolabait behartzen gaitu izatea amableagoak, izatea adeitsuak ondoan daukagunakin, baina bai irautzea denean zea hortan aipatzen genuen gauzetakoa da, jo, nik behementea izan nahi dut tertulia baten, ni izan naiteke oso zorrotza eta seguraski izango da ere, beste espazio batzutan nire tokia egin behar izan detelako, eta gero horrek nire kontzientzia feministakin talka egiten du, eta konturatzen naiz pila bat hitz egiteetela, eta espazio pila bat hartze detela, eta oso zuzen hitz egiteetela, eta igual ondokoari ez diotela tokia ematen, ez? Orduan, nire ustez gehiago batetik badago sozializazioaren kontu hori, eta ez da hainbeste guk gure egiteko modu femenino horiek indartu behar ditugula, baizik eta egiteko modu maskulinoak eta batez ere okupatzen duten espazio hori guztia zalantzan jarri beharko luketela beraiek, hori alde batetik sexu genero sistemari dagokionez, baina bestetik ez dut uste berariaz existitzen denik hitz egiteko modu edo sortzeko modu femenino bat. Eta gaina nik aldarrikatzet horren ni nahet espazioa hartu ere, eta nahet entzuna azatela ere, eta nahet zorrotza izan esaten dituten gauzeekin. Gero dator, kontzientzia feminista albidetzen ditena, zalantzan jartzea, nire ahotsak ere ze beste ahots eta ze beste gorputz desplazatzen ditun, nire hitz egiteko moduan norra paltzen duen, baina gehiago dator posizio politiko batetik eta ez berezkotasun batetik. Bai gehituko nuke alare, gure kasuan behintzat, eta gai honekiko, lana egiteko eta gai hauek lantzeko moduan bai eragiten dula positiboki, alegia. Zuk aipatu dituzun modu hoien bidez lantzea gai hau adibidez komunikazio agentzia batek bere bezeroekin eta proposamenak egin, zuzenketak egin modu hontara, nire esperientziatik behintzat bai izan da positiboa egiteko modu hauen bidez, ondo jasotzea bezeroak, evoluzio hori edo eraldaketa hori pixkanaka egitea. Barkatu, azkeneko, eta gaina badakit igual hontan ez gara ados egongo, baino, netzat antzekoa da bai eztapena esaten danean, gerra kontestu baten edo gatazka egoera baten emakumeak bakegileak diala. Netzat hori, nahi hori entzutea oso gogorra itezakit, emakumeok bakea desiratu dezakegu, edo ez, baina emakumeok ere gerra egiten dugu, ez? Edo gerra egin dezakegu, edo gerra testu inguru baten biziraun behar dezu eta horretarako estrategiak martxan jarri. Orduan, ezakit, ulertu dan adibidea, baino gauzan. Beste galderaren bat egin nahi badu norbaitek? Ni botako izkizuet, beste batzuk, dozeinek erantzun ditzakenak, publikotik ere parte hartu nahi badezue, ongi etorri. Lehenengo galdera izango da, komunikazio parekide batek lagundu dezake bizi dugun jendarte ez parekide hau eraldatzen? Dudarik gabe, mejor ez dut zalantzarik, eta bai esatearekin uste dela esan da dagoela, nahikoa dela. Bai, ni gehitu nahiko nuke, baietz, baino badaudela ere trampa asko jartzen nahi zaizkigunak bidetik, eta justu, tendentzien artean dago aldarri sozialen bozgorailu izatea markak oro harrez, eta horrek printzipioz positiboa dirudi, eta bada, benetan, marka horiek balio batzuen gainean eraikita baldin badue, eta balio horiekiko koherenteak baldin badia, gero praktikan.
Baino, aldarri sozialen erabilera jakin batek, arrisko asko dauzka ere, eta katastrofikoa izan daiteke tendentzia hori, jada ez baldin bada. Eta uste dut zentzu horretan gizarte bezala edo herritar bezala eduki behar dugula txip hori oso aktibo eta filtro horiek eta ikuspegi kritiko hori hainbesteko gabezian dagoena indartu behar dugula. Eta komunikazio agentziok daukagula erantzukizun berezi bat, markak sortzen ditugunean, marka horiek, esan dakoa, koherenteak izan daitezen, ahalik eta gehien adierazten ari dian horrekin. Lehen hitzartzetan zehar, okerrezonago Jon zuk zeuk, kasu besteren batek, euskera, hizkuntza bezala ere aipatu duzue, komunikazio parekia egiterako garaian, euskerak lan hau errazten digula esango zenukete? Pixkatxo bat, Bikain. Esan dut, nire airera. Bai iruditzen zait, euskaraz aritzen garenok, nolabaiteko hurbiltasun bat sentitzen dugula, ezta? Eta garela, tribu baten parte. Eta zentzu horretan, gainera gutako asko, burbujetan ibiltzen garenez, gutako asko feministak edo ezkertiarrak edo, ez? Izan gaitezkela. Baina hurbiltasun eta pixka bat senitarteko sena edo sentimendu horrengatik ere, batzutan egoera zailak pairatzen ditugunean, horiek salatzeko arazoak ditugu. Eta zentzu hortan, iruditzen zait, harritzen nau, zeinen azkar harrapatzen ditugun olatuak, lehen esaten nuenaren hildora, baina gero mitsu bat dagoenean, edo horrelako historieta dagoenean, salatzeko, ez diogun gure buruari begiratzen, ez naute tribu gisa, eta nola ez den inoiz ezera ateratzen. Ematen du aingeruak garela. Eta orduan, horrengatik esan dut, euskarak bai badu eragina, eta beste batek, baina nik hau azpimarratu nahi nuen. Besterik, gehitzeko? Bai. Baukazu. Bai. Eskonduratzen. Lasai. Bai, askotan esatea, ez? Euskarari markarik ez dakalako errexago dela. Baina azkenian bakoitzaren bihotz eta burua da feminista edo berdintasun aldekoa edo agian hizkuntz batean errexago izkutatzen zu edo hizkuntz batean ageriago da. Baina, eta Josok esan du bezala, adimen artifiziala ere guk pasatzen diogun testoa. Orduan, berdin duzu hizkuntza edo ze kanala zuk sinistezuna edo zuretzako normal dana edo zure hori islatzea. Eta gero adibidez, tertulietan edo inkluso elkarrizketetan, igual 3 persona elkartu elkarrizketa bat egiteko, baina tertulietan asko nabaritzen da, ezakagu marka, baina lagunizkeran bai. Eta orduan ika egiterakoan, pila bat nabaritzen da, zu bazaz programa batera, edo berrentzaite irratsaio batera, edo elkarrizketak egiterako askotan irratian ere, gizonezkoi ika zuzentzen dira eta guri zuka, ez? Eta hor sortzen da desoreka bat amigismoa dana, eta orduan kolegeo badago, anaidia azken finean, ez? Eta gu hortik kanpo gelditzen gara, ez bakarrik kanpo, baizik eta azpian gelditzen gara. Bai, Josu? Ez dut aipatu, baina guk eluiarizteian ingen nunkizun garbik eta konturatu ginen adibide asko, etziala bat ere egokiak eta gaina, hasi ginen saretan, jendeak adibideak jartzen hasi izan, eta gero azkeneko 5 urteetan nola izan da, eta egin behar izan dugu garbiketa hundi xamar bat, baina horrendik badaude. Imaginatu, 88.000 sarrerako iztegi batean adibide pila dituenak, eta horrein dela, ez dakit, lehenengo iztegia 88.000 atako gendun,
orain dela 25 urte, orduan, Metatudan guzti hori, ez da? Hori egin zutenak, eta hartzen zituzten adibideak, hartzen zituzten kazetaritzatik, edabideetatik. Eta hori aldatu da, eta adibide bezala jarri nahi nun, esan dudan genero markarik ez dauka, baina komunikatzen garenean, adibideak jartzen dituguna, segun nola espresatzen geran, gure alborapenak agertzen dira. Mundu guztiak argi da, ez dio komunikazio parekideari garrantzia bera ematen, eta askotan lan pedagogikoa egitea tokatzen da, edo behar hori sortatzen da, lantaldeetan, proiektuetan, eremu ezberdinetan. Nola bizi duzu realitate hau, pedagogia egin behar hori? Sorginuletik pedagogian sinisten dugu. Egia dela ere, Maiderrek esaten duen bezala, batzutan nahi ezula borda izan. Edo azalpenak ez eman, edo ja kokoteraino ez da hit. Orduan, edo ere ikusi behar dezu ze lekutan, ze taldek, dian aproposak pedagogia hori egiteko, noraino inbertitzen desun hor denbora. Gero noski prozesuak bidatzen dugunean horpeti, helburu pedagogiko batean, eraldaketako, eta baino, oreka, segun nun, nola, noiz, norekin, eta noski egin behar dela pedagogia, bakoitza bere eremuan daki, noiz nago pedagogia egiten, noiz nago aldarrikapen egiten, eta noiz nago lasaitzen. Ni normalen o paso, debitu azkazue lagun femini, ez nago hemen zuzentzeko eta edo jada parodia estremora eraman da. Adidez redakzioan Maite Asensiok bate arrox bat zekantanik guante more bat ez, eta la policía del género. Deitzen eta hor, ja, manoplazoak emate genion ondoko kazetariari, eta ja parodiatik, osea, etiketa hori jartze baldin bazaigu, egingo generoaren poliziarena edo, baino ezakitzuek nola aite zuen, eri osonek ez aite zait. Besterik gehitzeko? Bai, osonek ez da. Baina komunikazio agentzion kasuan nik uste iruditzen zait privilegio egoera batean gaudela eragin dezakegulako gure besterengan, marka batzuetan marka oso potenteengan eta orduan nik paso, sentitzen dut ezin detela pasoi, nahiz eta batzutan gogoa euki. Eta, suposatzen du azkenen, erabaki eremuetan estatus bat irabazi behar izatea, edo, ez dakite, konfiantza espazioiek irabazi behar izatea, askotan oso oinarrizkotzat dauzkagun gauza batzuk bermatzea, eta, etengabe txiporrekin, eta hori deitzen egon behar izatea. Esate dute, hau esaten nahi naiz eta emateu nahi autokatzaitela. Nire kasun egia ez dala inbestetan izaten, baina realitatea oro arroi da eta nik uste kontatu behar dela. Tania. Ikusi, nire esperientzia unibertsitatean da oso, esan dut, unibertsitatea oso jerarkikoa da, eta orduan batzutan ezin duzu. Eta batzutan hori egin ezin duzun arren egiten baduzu, hori. Hoxe, orduan onaino hitz egin dezaket. Besterik ezean, bukatzeko garaia da, baina ondain amaitzeko, gure lantaldeko goretik, saioan zehar prestatutako oroigarri bat, oparitu nahi dizuegu bakoitzari. Mesedez, goretik. Jo, eze polita.
Falta zuena. Argazkitxo bat aterako dugu, artelanarekin. Horre. Polita. Begirada parekidea jartzen saiatu naiz, baina ala beharrez nire begirada jarri dut. Eskerrik asko, Noreti. Eta amaitzeko bihar, gogoratu, lehen esandakoa, karpetan inkesta bat daukazuela eta asko eskertuko dizuegula hau betetzea 2024ko nortasuna sarean hobeagoa izan dadin. Mila esker denei, hizlariei, publikoari, streaming bidez jarraitu zuen horiei, laguntzaileei eta bidelagun guztiei. Hurrengo urtera arte eta eskerrik asko.